Azkoitiko portaleburun gaude plazan, erakusketa baten. Azkoitizek 700 urte betetzen ditula eta hitziki horrekin etnografiai jo dixo. Eta etnografiako gaixek ekarri ditu. Hain albizuk emantzun itzaldixe eta ondoren erakusketa. Azaroan gaude eta azaroan 2008 azaroan erakusketa hau prestatu da. Azkoitiarrak burutik oinetara jantzita. Erakusketa da, eta bertan nola ez, aurkezteie, sarrera moruen, abarketa handi bat, Azkoitiko plaza berrezen giberteneko dendan egon zana anuntzixo bezala, eta Inazio Orbeak eindeko zoro josteko aurkixe, eta bestie makinie erreportzaketakoe. Horrekin batea txapela, txapelaren historize Xavier Irujok prestau diu, Renoko Unibertsitatekoa, eta Azkoitiko txapelai buruz esan baita ere, txapela lehenko zuriz ez ziela. Zerrekin egitezan, ardilekin egitezilako, eta tintek geo etorrezin. Azkoitizen urtoko fabrikie, irik izan, 1806 urtien, estadu maileko lehenko fabrikie da, gero etorrezan elosegi eta gero lankartada eta beste batzuk. Ikusteko txapel zuri elosegi indiko txapela daukagu hemen. Ikusteko garaiantako Azkoitiarren nola jantzita ibiltzen ziren, hor dauzkeu, olako grabau batzuek. 1800 eta 50 urteko gutxi gora bera. Xavier Irujo, Renoko Unibertsitatean, buruan txapel zurixekin. Hemen daukau, Azkoitiarrez esaten egun bezala, urdiketako maixe. Urdiketako mai honetan trentzie ekartzezan, da trentzikin, zorue egitezan, zorue beste aulki baten josten zan. Hemen daukagu neurria, zoruena, zoruen harina, harixena, abarketa batzuek, zoro batzuek, makine hau oso zarra da, txanton familikoa, eta baita ere bere onduan makine horren berriztapen txiki bat, egurrezko basean partez, burnizko basea. Zorue egitekue. Orain beste momentu badeu. Aulkixe, zorue josteko aulkixe. Hau asko ezautuko dugu. Azkoitin, adibidez, Juan Jose Sagarzazu terziopelo ikusi genuen azken urte arte plaza berrixen. Ondun, txortie, honi ezatezikon, sorta honi txortie, eta 5 dozenako izetezan, sorta bat. Zoro josteko aulkixetik pasatzegea erreportzaketa. Erreportzaketan, erreportzaketako makine hautan, zorue eta telie josi eta mutxurrek erreportza hoitezin. Eta hause da erreportzaketako makine. Eta hemendik aberketak egin dertetze zeben. Gero azkeneko detaileek, txintak eta abar detailioidanak ondoren inipintzezin. Bitrina honetan Azkoitiko abarketa dauzkeu. Rafael Basertenekuk, adibidez, juinek indekuek, ezberdinek, urte ezberdinetakuek, txantonek indekuke bai, eta tresnak instrumentuk ibiltzezinak abarketan.
ba, zora josteko ibiltzen zen arixe, txarrantxie, estenak, labaine, zapatilek, erreportzaketakuk, eskuen ipintze zana, gure izek, berriz ez daienak, horratzak, eta, ba, kuriosidade bezala, ba, patentiek, askoitiarrak patentiek gutze zuten, ba, alako abarketak mota bat itxeko, o beste mota bat itxeko. Hau, patente hau, bada, etxezarretana. Eta etxezarreta oso abarketero garrantzitsu eta erlojeru izentzak gaina. Relojerue. Eta ondun, ba, forkadaneko, ba, fabrikeko kontuek. Eta hor ikustea askoitetik eltxeaino saltzen zira abarketak. Eltxek dauken izena abarketakin. Hori kontutan izan da, kontuten ikute. Hemen, zenbat abarketa. Batzuek anuntzizutan erten debenak. Baina, mileka lagunek jarrute zeben abarketa iten asko etixen. Txapelan bitrini daukau, hemen. Txapelan testimonio gutxi daukau. Baina kaja ederra agertu zaigu, eta kaja hortan ondo azaltzea, lanera Hurtado de Mendoza, Azkoitia eta Jausoro. Bertan, txapelak bertan indekuek, eta gainea forro ezberdinekin. Eta izen ezberdinekin, Jausoro, beste batzutan Hurtado de Mendoza, abar, eta gauze ezberdinetako indeko forro edie. Beste batzu berriz, txapela askoititik hartetzezun, eta beha izen marka epintzen zizoen. Adibidez, Segoviako trebol, kolorez berdinetako, beltza, gorrixe, marroie, eta bar. Hemen ikusteu, askoitiko txapelak ze garrantzi ukizeben. De mundun zier zabaldu zila. Hau die anuntzizio batzuk. Atentzizun mateu, zaudela beti bezalako txapelak, eta beste batzuk, zirela, emakumintzako preparauteko txapelak, esport izenekuek. Eta bat ere, esatea, bertan anuntziutan esateu, sortuteku zala fabriki hori 1856 garren urtin, eta Espainiko zarrena zala. Hori guztia txapela nola jaztezan adibidez. Hau da, txapelan kontue asko itixen, benetan importantie eta kontutan eukitzekue. Erakusketa hau, hemen etzi eta 20. gizaldixen dago gaute. Eta garai hortan, herri oso fedetsu esan. Eta langile danak beren zandaixen zaukeben. Adibidez, abarketeruk zaukeben San Anton. Eta txapel fabrikeku berri zaukeben San Pelaio. Eta hemen dauzko, San Antonen kofradiko estandartea. Eta onduen, nola ez, terciopelos, zoro josten. Xanti horiak egindako kuadro ederrontan. Bueno, hemen baiuntan daukeu, urte horietan, askoitizek, ze interes azaldu zuen, eta zenbat jente eta zenbat kazetari, periodisten, mundu guztitik etortzen zen askoitire, ikustea, txapela eta abarketin historize. Azken batin, gure txapelak eta gure abarketik mundun oso ezagunek egin zen. Ikusteko 1915 garren urtien, olako album deskriptibo del País Basko egin zan, eta bertan agertzen da askoitiko industria. Eta industria horren barrun, zima fabrika zauden, eta nola lan naik ezan, da lantegi hoxen historixe. Abarketina eta txapelana, hemen ikustean bezala. Abarketi eta txapelakin ere etorri izan, gure historia sozialaren neurri baten puntue garrantzitsuena. 1920 urtin lokoute izen zen. Ezin dugu aztu fetxa hori.
Eta esan behar da, garai hortan izen ziela, benetan, langileriaren indarra hartziek. Eta baita ere, industriaren indarra. Bi aldetiken, egon ziren olako burrukek eta huelgak. Eta horren adibide die, hemen ikustean, erakusketa honetan ikustean bezala, huelgan estadistikak, egun hoxetako sindikatuk etatzen zituen propagandak, eta, pixke lehenago, baina 1880 azite, Askoitiko plazan ikuste jeia lehenengo iskanbiek.